Nola aldatu ditu internetek gure prozesu kognitiboak? Galdera hori izan du ardatz 2015 urtean Eusko Ikaskuntzak. Galdera horri aditu bakoitzak bere ikuspegia eman dio Arantxa eta amaraunean bildu ditugu gainera hoietako batzuk. Bai, eta gaur beste ikuspegi bat gehiago ezagutuko dugu, eta bide batez esango Eusko Ikaskuntza 2016an izango duen galderaren bila dabilela. Galderak hor daude web orrian zintzilikaturik, eta orain botoa eman behar da. Norberak botoa eman behar du zein duen galderari gustukoena, eta horretarako epea astelehenean amaituko da. Etzi, beraz. Aitzi Bersalinas, kaixo. Kaixo, egunon. Ui, zeinen urruti zauden. Urbildu mikrofonora. Web horri bidez eman daiteke botoa, hor daude galderak, nahi duenaren eskura, eta bota emateko epea, esan bezala. Bakarren batek parte hartu nahi baldin badu, 2016ko galdera hori erabakitzeko, azken egunetan gaudela, eta azken azkarri beharko dugula. Izan ere ez da erronka makala urte guztian zehar galdera berari adituek erantzun bat ematea. Ikusiko dugu. Bueno, 2015ko ezagutzen ari gara. Hainbat eta hainbat ertzetatik ez da. Gaur beste ertz bat ikusiko dugu. Xabier Kerexetarekin, ez da? Hori da, Xabier Kerexeta geografia eta historian lizentziatua da, Eusko Ikaskuntzako bazkidea, eta bilbide profesional luzean kulturrondarearen kudeaketa eta kulturrondarea goratzeko lan ugari egin ditu. Batez ere ondari historiko eta etnografikoak aztertu ditu Xabier Kerexetak, zehatzago mitoak bezalako ondare materia gabea. Eta Eusko Ikaskuntzak abian jarritako urteko galderari erantzun bila aritu da Xabier Kerexeta ere. Horretarako lehengo prozesu kognitiboei buruzko gogoeta egin du. Nola eratzen zen mundua Euskal Herri pentsakeran. Beraz, nola bereganatzen zituzten ikasitakoak gure aurrekoek. Eta horri erantzuten hasteko sutondoan jarri zara, ez da? Bai, hori da, ez da imaginarioan, gaur egungo imaginarioan daukagun ideia, ez? Sutondoan transmititzen zirela ideiak, eta inaundi batean hola da, baina, sutondo ez aparte jendea ibili egiten zen, bazter batetik bestera, elizan entzuten zena ikaragarri importantea zen, baina gero nolabait filtro batzuk edo pasatzen ziren, gero kontatzen ziren gauzak bestelakoak izaten ziren, edo beste era batera kontatuak, baina batez ere interesgarria da, bai sutondoan, baina sutondoan nor hurbiltzen zen, aurkitzeko ideia berberak, ipui berberak eta mito berberak, Pirineotako bazter guztietan, hizkuntza oso desberdinetan gainera, ez. Batzutan gainera bertsoetan euskaraz eta bertsoetan ere katalanez. Karagarrizko antza daukate gezurra ematen du. Baina garbi dagoena da, ahozkoa zela transmisioa. Bai, gehiena, bai. Ahozkoa, bai, gurean euskararen kasuan hori evidentea da, baina bai bestetan ere, bai, ez katalanez eta badago beste literatura bai, baina mito hoiek, kontakizun hoiek eta katalan kulturaren parte bat besterik ez dira, eta horretan ahozkotasuna da ikaragarri importantea. Eta nola da posible, Xabier, batetik bestera historia bera edo bertsua errepikatzea, ahoz? Ez dakigu oso ondo, baina posible zela evidentzia bada. Orduan hori da galdera erantzuten oso zaila, besteak beste hori ez ahozkoa zelako, ez dakigulako nola pasatzen ziren. Baina segurazki, lehenik eta behin bizimodua oso antzekoa zeukatelako. Hemen Euskal Herrian edo Katalunian edo Pirineoko partean eta ari naiz eta mendiak asko altuagoak eta izan, azkenean bizimoduak oinarri berbera zeukan, ez? Etxe familia kontzeptu hori, ez hemen baserri esaten dugu, baina baserri baino goixeago ere bada, etxe familiaren kontzeptu hori, parrokia, herria bera baino eskoz importanteagoa, herria ayuntamientua eta esan nahi dut, eta gero arana edo, ez, eskualdea. Orduan, bizimodu hori nahiko antzekoa da, eta inkluso juridikoki eta foruak eta baituzte antzekotasunak, eta segurazki horrek ere laguntzen du, ez? Bizimodua antzekoa zen, espektatiboak berdintxoak zituzten, problemak ere berdintxoak, eta orduan mitoen bidez eta ematen zituzten erantzunak ere antzekoak izaten ziren, zezken finean mitoak errealitateari erantzuteko moduak dira. Jatorri desberdina izan zetaken historia berak, beraz? Bai, behar bada, bai, eta gero behar bada emaitza berdintxua da, hain zuzen, erakutsi nahi dena horrekin berdina delako. Ez jatorriak badaude, gauza batzuk Biblian eta badaude, bestean mitologia greziar eta, greko-romano esaten den horretan, ez? Baina ematen den erantzuna oso
oso bertakoa da, ez? Eta hor antzekoa da. Hori Barandiaranek esaten zuen batzutan, euskal mitologia zetari garenean batzuk neolitikora eta joaten dira, baina Barandiaranek lehendabiziko nire idatzi zuen, gainera frantsesez la religión de Saint Basque, euskal, antzinako euskaldunen erlijioa edo, baina gero ja mitoak eta aipatzen zituen erlijioa baino gehiago, eta esaten zuen, nik 20. mendeko mitologia bildu dut, ez? Gehienez ere 19. mendekoa. Eta gizarteari zegokiona, ez? Eta orduan hor zentratu behar dugu. Eta gero zarrak diren edo berriak diren, hori ez da importantea. Importantea da, zergatik mantentzen ziren. Eta hori nola lotuko dugu gaur egungo internetarekin? Bai, interneti buruz zer bada, makina bat mito. Bai, eta mitoak zabaltzen dira internetet bidez, esan behar dugu orduko sutondoa gaurko internet dela? Ez, internet askoz gauza gehiago ere bada. Claro, diferentzia da, duela gutxira arte, segurazki hori ere faltsu xamarra da, baina oso ongi bereizten genuen kultua, esan badaiteke, ez, idatzizkoa, gure kasuan gainera normalean euskaraz izaten etzena, ez, zientifikoa batzutan, edo, bueno, ez, bestela filosofian eta hori, ez, kultura esaten dugun hori, eta gero etxeko praxis hori ahoz egiten zena, gurean euskaraz egiten zena, eta askotan subkulturatzat ere jo izan dena duela gutxira arte. Besteak beste, Barandiaranen ekarpena hori bera da, ez? Konsideratze hori ondarea zela, eta ez atxokontuak hori sutondoan kontatzen ziren, abestere gabe. Eta gaur egun berriz, pentsatzen dugu oso gizarte zientifikoan edo, desde logo oso teknifikatuan bizi gara, hementxe ari gara mikrofonoak eta guzti, ez? Baina gauza bada teknologia eta beste bada pentsamolde arrazional hori ilustrazioaz gerozti batez ere zabaldu zena eta gaur egun teorian gurea omen dena eta bestea subkulturatzat ehortzen duguna. Eta klaro, zer aurkitu dugu lehenagotikan ere, bai, irratia eta telebista eta, bueno, egunkariak nola manipulatu izan diren, 20. mendean, bueno, hori fascismoen gorakadetan oso nabarmena da, ez? Sentimentuak eta irrazionalitatea nola areagotu egiten zen helburu oso praktikoekin, politikoekin. Sutondoa baina errazago? Sutondoan baina eskoz ere errazago, klaro, sutondoan, bueno, izan ere, bueno, batzu behintzat, oraindik gogoratzen dugu, sokaldean nola egoten zen irratia handi bat, gainera gain batean, eta nola mundu guztia isilek egoten zen hori entzuteko. Hori entzuteko izan ziteken errosarioa, euskaraz edo erdaraz edo latinez, edo izan zitezken kanpoko berriak, baina pizkat oraindik ez, sutondotik, sukaldetik atera gabe, oraindik hori mantendu izan da. Diferentzia da, orain internet oso gauza, bueno, azteko oraindik oso berria da, hainbat formatutan aurkitzen dugula, hor ikaragarria aurkitzen dugula, hori zientzia edo teknologia deitzen dugun hori guztia, ezagutzen dugun guztia, informazioa eta, baina era berean, ezpairik gabe mitotzat hartu ditzakegun edo sineskeriatzat hartu ditzakegun kontakizun pila, ez? Eta diferentzia da, klik bat eginda, gauza guztiak ondoan dituzula. Eta lehenago behintzat ematen zuen alde handia zegoela, hori ez, kulturatik eta hori sutondoko kontuetatik. Filtrolana orain zailagoa. Ze barkatu? Filtrolana orain ez dago. Orain ez dago, dena elkarrekin dago. Baina norberak egiteko zailagoa. Bai, bueno, nahasiagoa dagoelako, ez, informazio hori. Horretan konstiente izan behar duzulako. Hombre, badago salto ikaragarria handi bat, eta da lehenago naturaz gaindiko fenomenoak naturaltzat hartzen zituztela, erlijioa zela edo mitoak zirela, eta sinesten zutela, hori, sorginak ibiltzen zirela airean edo katu bihurtuta eta sukaldean, hain zuzen, tximirietek sartuta. Eta, klaro, gaur egun hori ez du inor sinesten, en fin, ia, ez? Baina bestelako mitoak, eta mitoak esan nahi dut, ez daudelako zientifikoki frogatuak, eta askotan zientifikoki frogatuta ere, behin eta berriro aurkitzen ditugu, behin eta berriro kontakizun berberak, eta beldur, ze askotan beldurrak izaten dira, ez filiak eta fobiak, baina gehiago fobiak, filiak, baina aurkitzen ditugu. Alegia mitoak baditugula oraindik ere. Bai. Oso aktualizatuta hori bai. Bai, klaro, gure gizartea oso desberdina da. Orain Basa Jaun edo Mari ez dakit nungo kobazuloan eta berdin zaigu, horrek grazia eta guztia egiten digu. Bueno, gaur egun ere grazia egiten digu, norbait aurkitzen dugu ez dakit luteranoa dena, eta kuriosidade bat, bueno, inglesa edo izango da, eta ez, duela 200 urte jendeak elkarri hil egiten zuen katoliko edo luterano edo kalvinista izateagatik. Ez? Hor, saltu horiek nolabait aldatu egin dira, baina, bueno, adibidez orain islamarekin antzeko beldurrak eta behin eta berriro agertzen ari zaizkigu. Eta mitoak ere bai.
Eta mitoak ere bai, eta sinesmenak, eta nahasketak, eta hoiek ere interneten daude, adibidez bereizketa egiteko, arabiarra gauza bada, musulmana beste gauza bada, ez? Edo, ez dakite, ablazioa gauza bada, jende askok hemen behin eta berriro islamismoarekin lotzen duena, naiz eta ablazioa praktikatzen duten Afrika Sahel inguruan eta animistak, eta kristauak, eta denetarikoak. Osea, desberdinak dira, baina hemen naste borraste ikaragarri hondiak egiten dira behin eta berriro. Eta zientziak ez aldu orden pixka bat jarri, 21. mende hontan. Bai, zientziak ikaragarrizko ordena jarri du, baina horrek ez du esan nahi jendeak zientziari kaso egiten dionik. Claro, besteak beste, zientzia oso ikasketa maila handia eskatzen duelako. Lehenago bezala, ez? Lehenago apaizak zeukan kultura bat, etxekoak ez zeukatena besteak beste latinez ikasia zuelako. Bueno, orain ere pentsamolde zientifiko bat edukitzeko ikasketak behar dira. Diferentzia da, igual ikasketak berez ez dutela bermatzen pentsamolde zientifikoa besterik ez dugula izango, eta bestea, edo behintzat jakingo dugula bereizten bat eta bestea, ez hori da diferentzia. Ez da makala. Ez da makala eta ez da erraza, baina igual hori ere kontuan hartu behar da, ez? Hor ere, zientziaren nolabaiteko gorazarre bat ere manda, bueno, pues, igual benezia. Ez da baidan jarri behar dena. Nola aldatu bitu internetek gure prozesu konektiboak, horixe eusko ikaskuntzaren aurtengo galdera, eta datorren urteko erabakitzeko esandako astelenen arteko epea daukazuela. Xabier Kerexeta, eskerrik asko. Bezoi ere. Eta Aitziber Salinas, 15 egun barru hementxe? Laizter arte, bai.